Giza papilomaren virusa daukat, zer esan nahi du horrek? Giza papilomaren virusaren ondoriozko infekzioa detektatu zaizula esaten dizutenean, baliteke hainbat zalantza eta galdera izatea eta kezkatuta sentitzea. Bideo honetan zure egoera hobeto ezagutzen lagunduko dizun informazioa eman nahi dizugu. Oso arrunta da virus honekin kutsatzea, hain zuzen ere pertsonen 180 kutsatzen da bizitzako momenturen batean. Orokorrean, penetrazio bidezko kontaktu sexualaren bidez transmititzen da. Baina, badakigu penetraziorik gabeko kontaktuaren ondorioz ere kutsatu daitekeela. Adibidez, larroazala larroazalarekin kontaktuan izanez. Izan ere, virusa kanpo genitaletan edo pubisean ere aurkitu dezakegu. Gainazaletan ere aurkitu izan da virus hau, baina oraindik ez dakigu zehatz-mehatz modu honetan transmititzeko eta infekzioa sortzeko gai den. GBPA umetoki lepoko minbizia duten ia emakume guztietan detektatzen da, baina infekzioa izateak ez du esan nahi inolaz ere minbizia garatuko duzunik. Virusaren iraunkortasuna da, hain zuzen ere, etorkizunean minbizi bihur daitezken lesioak sortu aldituena. Pertsona gehienetan, infekzioa eta honek sortutako lesioak immunitate sistemari esker gainditzen dira, inolako tratamendurik gabe. Arrisku faktore batzuek eragina dute virusaren iraunkortasunean, eta horietako batzuk aldatu ditzakegu, baina gai hau hurrengo bideoan landuko dugu. Segurazki, infekzioa noiz gertatu den jakin nahiko duzu, baina zaila da. Izan ere, gure immunitate sistemak virusa latentzian mantendu dezake hainbat urtez, eta beraz, ezingo dugu detektatu gaur egun ditugun frogekin. Hau da, emaitza negatiboa izan arren, baliteke infekzioa izatea, baina lesiorik eragiteko gai izan gabe. Horren ondorioz, virusa momentu jakin batean detektatu izanak ez du esan nahi duela gutxi kutsatu zarenik. Aurreko proben emaitza negatiboa izan bada ere. Laburbilduz, sexu bidez transmititutako infekzio oso hedatua da, emakume zein gizonetan, eta urte askoan egon daiteke inolako sintomarik eragin gabe. GBPA-ren emaitza positiboa jasotzen duten askok galdetzen digute ea beren harreman sexualak aldatu behar dituzten. Bada, gomendioa preservatibo erabiltzea da harremanen hasiera-hasieratik eta gomendatutako kontroletara joatea, virusak iraun duen edo erreaktibatu den jakina ahal izateko. Informatu eta zure zalantzak argitu.